martxoaren batean, Euskal Herrian, beti gauza bera esaten baldin badugu ere, egundoko garrantzia, berebiziko garrantzia izango duten hauteskundeak izango dira. Hauteskunde horiek izango dira Euskal Herri osoaren zati batean. Hauteskunde hauek bi aldagai nagusi baldintzatuko dituzte. Batetik, Euskal Herriari inposaturiko marko juridikoa agortzea. Eta bestetik, Euskal Subjektu Nazionalaren ukapenaren aurka eta gure eskubide demokratiko nazionalen alde borrokatzen den eta beti borrokatuko den Euskal jendartearen zati handi baten eskubide zibil eta politikoen urratzea. Eguneko urratzea. Konstituzio Espainiarrak, lagunak esan duen moduan, 30 urte bete ditu, duela aste gutxi. Eta Konstituzio Espainiar hori, Euskal Herriaren kontra, Euskal Herriaren aurka diseinatu zuten asimilazio eredu territorialaren porrotaren oinarria da. Oinarri juridiko eta ikurra da. Hego Euskal Herriko 4 herrialdetan, Araban, Nafarroa Garaian, Bizkaian eta Gipuzkoan, herritar gehienak konstituzio hori errefusatu egin zuten. Herritar gehienek konstituzioa errefusatu egin zuten. Eta transizioaren babesleek zekaten mapa horretan, diseinaturiko mapa horretan zekaten helburu bakarra Euskal Nazioa desegitea zen. Euskal Nazioa disolbatzea. Konstituzioak etzun izan bozken babesik, baina PNV-ren konplizitatea bai. PNV-ren konplizitatea osoa. Eta horri esker, Estatu Espainiarrak diseinaturiko, kudeaturiko konstituzioaren, autonomia estatutuaren eta foru amejoramendua inposatu zizkiguten. Hori izan da, sasi-demokrata horiek herri honi eskaini dioten alternatiba bakarra, azken 30 urteotan. Buruzagiek, gelkideek, PNV-ko buruzagiek, baskongadak eredu territorial horretan nahi zituzten egokitu eta kokatu. Baina trukean, zerbait. Trukean, PNV izango zen, oso ondo erakutsi digun bezala, kudeaketa ekonomikoan, kudeaketa instituzionalean, Espainiako estatuaren embajadore eta kontsuli zintzoena. Nafarroa, ikusi genuen, unetero fasisten oinordekoen esku utzita. Bazuten ere, independentismoa neutralizatzeko asmoa. Gure herri handi honen borroka nazionala eta soziala deusesteko sortutako trampa autonomikoan eroriko zelakoan. Herri hau trampa horretan eroriko zelakoan. Eta apalagea, Euskaldun oro, Euskaldun asko bezala, Euskaldunon ezaugarri baita, arduak ezkea, apaltasunez esango dugu, ozen baina, porrot egin dutela. Izane, eredu politiko autonomikoa agortua dago. Eta hauxe da daukagun
errealitate objektibo bakarra. Hau, garaipen politikoa da. Duela astebete, hemendika gertu xamar, gizona handi batek, egun alaiagoa edo bazen, bertso eguna baitzen, eta holaxe bukatu zuen. Irabaziko dugu. Urte asko daramatzagu, larregi, gure herri izaeraren ukazioa sufritzen. Gure nazio eskubidedun gisa ukazioa jasaten. Urte asko daramatzagu, larregi, ukazioa eta inposaketa politikoa oinarri dituen gatazkaren ondorio lazgarri danak pairatzen eta sufritzen. Urte asko, sufrimendua milaka pertsonarengan era eta modu anitzetan eragiten. Koste humanoa handia izan dira, sekulakoak. Eta krispazioa eta tentsio politikoa sortu dutena, eragin dutena ere bai. Eta gaur, agerikoa da, begiristakoa da, gure herriak, herri honek aldaketa politikoa behar duela. Euskal Herria behar duen marko juridiko demokratiko berria behar duela. Marko horretan, Euskal Herritarren borondate demokratikoa errespetatua izango da. Marko horretan, aukera politiko guztiek, ez gureak bakarrik, guztiek, gure proiektua garatzeko, gure proiektua aurrera eramateko aukera izango dute.